Alazne naiz ni eta bezero arreta sailean ari naiz ni lanean. Bezero arretako lantaldean edo. Gure eguneroko lanean berria lagunen komunitatea den horrekin harremanetan egiten dugu lana. Komunitate horretako irakurleak, arpidedunak, berria lagunak azken finean, ez? Guzti horiekin harremanetan gaude. Lagun guzti hauek dituzten galderak, zalantzak, iradokizunak, kritikak, denetari jasotzen dugu. Eta benetan aberasgarria da hori, ez? Lan honek ematen didana da, eta harreman horretan, nolabait ni egunerokoan egiten ari naizen lan hori, eguneroko lan bat izatetik edo haratago doan zerbait dela, pentsatzea, ez? Herri honentzako edo herri honetan garrantzitsua den zerbait egiten ari naizen sensazio hori jasotzen dut nik egunero. Eta hori egia esan, komunitate horrek edo gure berria lagun horiek ematen didate. Lan honetan izugarri ikasi dut, lan honetan edo etxe honetan jende izugarri ona, olako proiektu batean sinisten duen jendea ezagutu dut, eta proiektu honek ni aberastu nau, izugarri gainera. Eta nire eguneroko lanean horixe da, ez, egin nahiko nukena, pixkanaka proiektu hau indartzen, oztopo guztien gainetikan aberasten joan, eta komunitate horrek horrenbeste eskertzen duen lana, ze guk egunerokoan esker hori jasotzen dugu, alden neurrian edo neurri berdintsuan erantzuten saiatu.